Behin, abeak eta oholak eta eginta daukagu zanean, beste lan batzuk egin beharra daukagu. Eta sarritan, oholak moztu egin behar izaten dira, eta norabide desbardinetan moztu behar izaten dira, edo batak traba egiten deuskurako, hemen daukagu eskuzerrea, nik uste dut hau zerre hau, San Jose berape erabili izango ebala, edo antzekoren bat, oso antxinakoa da. Baina, geukura dugun, zerean, norabidean, moztu geinke, eta honek traba eiken badauzku, beste direzio bat emon, ezta? Eta horretarako, ebai geinke, edo zuzen-zuzenean, edo, okertuta, ebai geinke. Oso erabilia izan da. Gaur egun, honelako tresnarik, ez da erabiltzen. Ez direlako, egokiak eta ez direlako antza hain eraginkorrak. Eta, karo, gaur egun, zerra elektrikoak eta horlakoak erabiltzen dira. Haben ditugu, zerrotak be. Zerrotak, 7.000 eratakoa dagoz, normaltsuenetarikoa, hause zerrotau da, olak eta mozteko egokia, baina gero badagoz, zuzenago mozteko, hemen goian, lepoan, burdina bat dauki izenak, okertu ez daiken zerrea, zorra hoja horria bera okertu ez daiken, goian, burdin xafla bat dauki esartuta, eta orduan, horrek zuzen moztu beharra baino ez dauka. Gero dagoz, txikiagoak, zerrote txikiagoak, zerrote finagoak, hau da, zurotxo txikiak eta egiteko zerrotetxoak, ikusten dozuenez, heldulekua heldulekoa, nahiko egokia dauka, baina ostera, horria bera, fina ez da. Edo, zerra txikitxoagoak, honepe erabilgarriak, edota, leku txikietara heltzeko eta posizio diferenteak dituen zerra txikitxo hausebe bai ez da, ertzak eta holan egiteko. Beraz, aukera handia dago zerratako.